Le pediré a todas las personas euskaldunes que por favor me hablen en euskera aunque yo responda en castellano. Así aprenderé mucho más rápido y yo no tendré que cambiar al castellano conmigo. Euskaraldin 11 honetan ahobiz izango naiz. Bai, azaroan 23-tik abenduan 3 Euskaraldia ingo da Euskal Herriko herri guztitan. Eta, Idiazabalen martxan jarriko dugunez, pixka bat, egin nahi dugu aurkeztu herrin aurren, zer dan Euskaraldia, nola jokatu beharren daun 11 honetan, eta, azkenen da aurkezpen bat, pixka bat gala itxura mandiouna, alik eta herritar gehienak parte hartzeko. Prestatu ditugu bideo batzu, bai jendei argazkik ateratzen ebiligia, komertziotan eta ebiligia, azkenen galea izan da itzaki bat, jendea ikutzeko eta jendekin kontaktun jartzeko eta azaltzeko zer dan Euskaraldia, orduan herritar askoren ganaia iritsi gea gala honen aitzakin, ez da, orduan gaur batez ere izango da reflejoa jende guzti horrena, orduan dauneko galako parte hartzaile horiek Euskaraldiarako parte hartzaileek izango dielare esan daikeu, ez? Euskaraldiaren aurkezpen gala honetan, Idiazabalgo 11koa zeintzuk osatzen duten aurkeztu zuten. Egia esan hasierango ez ginen horren oso aldeko, ze iruditzen zitzagun azkenen zala pertsona batzui garrantzi bat ematea, eta azkenen erabili deun irizpidea, esan beharra dukeu justo antolatzaiek lan egiten duela baita herriko aldizkarin alda izen, eta orduan kriterio nagusina izan da gukin parte hartzeko presteon beti ondan jende hori aukeratzea, baina bai da egie saia hau gehala bai sexualdetik parekauta otea, eta bai adintarteare nahiko parekautatea 11 pertsona hori narten. Hemendik aurrera, baina aurkezpen hau indagero, asmoa da, jendea behintzete izena emate animatzea, ze jende asko aztu zaio izena eman behar dela, ez da, pentsatzen da, guk argazki atera diunen izena eman da darela, eta hori ez da hola, orduan batez ere dedikauko gea jendei izen emate hori, ez, jendea apuntatu dedin, bai online edo bai paperetan, eta gero tailer batzuk eta antolauko ditugu, ez, baina, gu azkenen, herri euskaldune izan da, danok zetu, hemen hau bizi asko, eta guk nahiko gonduke baita jendek argi ukitza, belarri prestakea ate asko zabaltzen ditula, eta ez daula derrigor euskera zitzeien ez jakin beharrik izateko belarri presta, ez? Orduan guk Idiazabalen batez daukagun helburue da, egia da, euskaldunen arten erderaz hitzeiten duen hori ohiturak aldatzea, hori alde batetik da, eta hori pixkat hau bizikin lortuko deu, baina gero nahi dugu baita ere euskaraz ulertzen duen jende guzti horrek, ate zabaltzea, elkarrizketa elebidun horiei, eta euskaldunek hasten dien mintzet, ulertzen duen horire euskaraz hizketan, hoixe da gure helburua. Uste dut askotan dela euskaraldikin ohitura asko aldau ingo diela, baina hemen garrantzitsua izan beharko litzeke 11 horitan zerbait aldatzen bada ohitura hori gerore mantentzea. Ez izatea bakarrik 11 horitan iten deun saiakera bat, ez? Azkenen honek jarraipen bat edukitzea.